llamo de corazón a toda la ciudadanía, independiente de la opción que cada uno haya tomado en el plebiscito de hoy, a abordar juntos y unidos la construcción del futuro. Kaixo guztioi eguerdion, iraiak 5 ditu, astelena da, eta Txileko konstituzio berriaren galdeketaren emaitzan ezezkoa gailendu da. Pinotxeten diktadurak idatzitako konstituzioa atzean usteko lehen saiakerak porrot egin du. Parte hartze historikoa izan da, eta 10-tik 6 bozkatu du konstituzio berriaren proposamenaren aurka. Gabriel Boric, herrialdiko presidenteak, herrialdean prozesu konstituziogile berri bat bultzatzeko konpromisoa hartu du, eta kongresuko kide eta gizarteko taldeekin bilerak egingo ditu aurki, proposamen berriak biltzeko. Eta gurean iraieko lehen astelena hau askorentzat errutinara itzutzeko eguna da. Poltsikoetara begiratzeko hilabetea izango da ere iraila. Inflazioa ehuneko 10 inguru dagoelako oraindik eta argindarrak inoizko preziorik altuena izan duelako abuztuan. Erosketa zazkian ere nabari da prezioen igoera. Kalera atera gara herritarren iritziak jasotzeko. Eguneroko erosketetan, igertzen da erabat. Prezioak igo direla, baina izugarri, etengabe, ari da. Hemen dana du egorantz, soldatak izenezik, eta eskanien, dinozu, eskain zen bidu, ez? Osa, barriro gauz bueltatzen igual, etxekuen gana, edo ama, muma eta deko gusanak, igual euren gana zuten baskalduten edo apalduten edo danakue, eta azkanien hori, zure konpriek bakarrik, igual urtete otzulako oso karu. Eta hori, txarto, egoerie, oso txarra. Norokorrin esan da, txarra, eta gero eta txarra izango gara. Bai, nabari dut, baina anbito guztietan. Erosketan, dedetan, leku guztietan. Bai, igo da asko, gasolina ere bai igo du dena, eta hori oso txarto egirutzen zait, baina, bueno. Dana prezio guztiak gora egin dabe, batez bedenetan ikusten dugu fruta eta holako gauzak ikaragarri igo dira, inoiz ez beste. Orduan, ez daukagu besterik, ez dauka itxura handirik bueltatuko denik, lehengora, aldan moduan beste gauza batzuetatik kendu eta aldan bestean. Bai, nabaritzen da, baina niretzat ez da hain importantea, bakarrik da nire bizitza ni bakarrik nago, eta ikusten ari naiz, baina ez da inbeste niretzat. Nire kasuan, ni jubilatuta nagoenez, ezin du gauza larririk egin. Ze daukagun pentsioarekin, jasan behar duzu, datozen gauzak alduzu moduan. Egia da, dena igotzen ari dela, jendeak gero eta potere gutxiago doka egunerako laguntzarako, eta hori nahiko larria da, eta larriagoa izango da. Prezioen igoeraren eta inflazioaren testuinguru honetan, euskal familiek eskolarako itzulera prestatzen ari dira dagoeneko. Egoera ekonomiko sailean, urteko diru ordainketa handienetariko bati aurre egin beharko diote familiek. Aurtengoa izango da gainera 5 urteren buruan eskolara itzulera garestiena. Aurreko urtean baino 90 euro garestiago izango da bataz beste, euskal kontsumitzaileen elkartearen arabera. Eta ikasturtearekin batera, Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan egin dituzte protestak gaur edo egiten ari dira protestak pentsiodunak. Bilbon eta Iruñean izan dira gaurkoak eta Bilbora goaz zuzenean bertan baitugu Aiara de Urreta, gure lankidea. Eguerdion, Aiara? Eguerdion, kaixo. Esan bezala pentsiodunak itzuli dira kaletara. Bai, horrela da, udako geldialdiaren Hego Euskal Herriko hiriburuetan eta baita hainbat herritan protestak egiten ari dira momentu honetan pentsiodunak eta horrela ikasturte honetan egutegi zehatz bat izango dutela adierazi dute eta besteak beste garrantzi handiko 2 data zehaztu dituzte. Batetik urriaren 1 adinekoen nazioarteko eguna eta bestetik urriaren 15 Madrinen elkarretaratze mobilizazio handia egingo dutelako eta gurekin dugu momentu honetan Jon Pano, Bizkaiko pentsioen mugimenduko kidea, arratsaldeon, eguerdion barkatu, aipatu dugu nola urriaren 15ean
Madrilen, Espainiako estatuko gainerako pentsiunekin, mobilizazio bat egingo duzuela, manifestazio bat egingo duzuela. Azaldu mesedez, zer egingo duzue bertan, zer aldarrikatuko duzue? Bueno, bai, zuk esan duzun moduan, ja lantzen ari gara manifestaren prestakuntza, eta egun horretan, manifestazioa batera, aurkeztuko ditugu, sinatu ditugu, jaso ditugun milaka eta sinadura. Zertan kokatzen da hor sinaduren artean jasotzen dena eta planteatzen duguna Madrid. Alde batetik, bueno, ikusita nola dagoen kapiren igoera, azken hilabeteotan gainditu dugu 110, eta dena ematen du, adierazten du, urtea amaiera arte, inflazioa oso altua izango da. Eta kasu honenean, 108 edo kokatuko da. Orduan, ikusita, jada joan den urtean, galdu genuen 103. Gaur izan dugun igoera izan da 2,5. Orduan, gehitzen badugu, batzen badugu galerak joan den urtekoa eta urtengoa, 110 edo izango da. Orduan, gu ezin dugu onartu alako igoerarik. Bestalde, bueno, dakizunez, guretzako oso importantea da gutxienezko pentsioa kokatzea 1.080 eurotan. Ikusita, estatu mailan milioika pertsona eta Euskarari 100.000 pertsona pentsio horren azpitik kobratzen dut. Orduan, guretzako oso importante da. Eskerrik asko, Jon, aipatu duzu, nola batetik gutxieneko pentsio hori ezartzea, eta bestetik KPIa dela eta pentsio duinak eta publikoak aldarrikatzea, ez? Madrilen egingo duzuena, eskerrik asko gurekin izateagatik, Jon. Eskerrik asko. Ikusi ditugu pentsiodunak berri hori kalera atera direla, inflazioari aurre egiteko, pentsio duinak eskatzeko, eta pentsiodunak soilik ez, langileak ere badaude borrokan. Izan ere, Arabako Metalean 3 greba egun, aurre ikusi dituzte irailaren amaierarako, Aiararen konexioa galdu dugu, baina esandakoa pentsiodunak borrokan jarraitzen dutela, gutxieneko pentsio horren aldarria entzuteko, aipatu bezala urriaren 15ean Madrilgo Kongresuaren aurrean mobilizatuko dira baita ere, eta langilei dagokienean Arabako Metalean 3 greba egun irailaren amaierarako. Kamioilariek gainera zamalanak egitari utziko diote ekonomia alorrari dagokionean. Eta jarraituko dugu aurrera, izan ere uda lehorra, bereziki lehorra izan dugu aurtengoa, eta temperatura oso altuekin batera etorri dira ur arazoak. Euskal Herrian ur erreserbak berantz egin dute nabarmen, eta esako urtegia esaterako minimo historikoetan da 120, baino ez dago bete eta udan Arbeo. Bero boladak eta prezipitazio urriak direla eta uda inoiz baino lehorragoa izaten ari da. Horren kasu dira hainbat urtegi, esaterako esako urtegiaren maila oso baxua da. Egun bere edukiaren 122,6an dago, eta hori ala basamortu itxura hartzen ari da. Erromatarren garaiko bainuak eta erraiak agerian 100 hektometro kubiko baino ez ditu. Duela hilabete 198 zituen. Testu inguru honetan Ebroko Konfederazio Hidrografikoak ohartarazi du iraiak euri zaparrada oparorik ekarri ezean urtegian lehortu egingo dela, uri gabe geldituko dela. Egoera honetan aurten soroak ureztatzeko kanpaina inoiz baino lehenago amaituko da, eta aurreikuspen horrekin bardea larrialdi eremu izendatu du Ebroko Konfederazio Hidrografikoak, esako urtegiaren menpe baitago. Itoizko erreserba berriz bere edukieraren 143an aurkitzen da, 180 hektometro kubiko urekin, aurreko urteetan baino 105 gutxiagoko erreserbarekin. Hoi baino okerrago izan arren, esako baino egoera hobean dago. Bestalde Eugiko, Aiotzeko eta Urdalurreko urtegien egoera normala da, edukieraren 160 beteta daude une honetan.
Eguraldi eguzkitzu eta lehorrarekin batera etorri dira urasoak Euskal Herriko zenbait udalerrietan eta Karrantza da horietako bat. Raul Palazio, Karrantzako alkatea daukagu pantailaren beste alboan. Eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zein da egoera momentu honetan Karrantzan? Zein punturainokoa da ur eskazia bertan? Bai, zuk esan duzunez nahiko kezkagarria da, ez? Hemen daukagu bi ur boltsak eta bata Largañedakoa, gaur egun dago 14an gutxi gorabehera, eta bestea Lazarroja edo La Muelakoa, gaur egun dago 40an edo. Horrexegatik guk kalkulatzen ari gara, pentsa ezazue Karrantza Bizkaiko herri handiena dela, animal asko, behi asko dauzkagu hemen herrian, eta kontsumo handia. Horrexegatik pentsatzen ari gara gaur egun kalkuluak egiten, hilabete baterako edo egun batzuk gehiagorako, baina, ikasten ari gara nola edo zer egin aldugu, zer egin dezakegu, egoera hau pizka bat denboran mantentzeko urarekin, ez? Bestela desastru utzi izango zen. Aipatu duzun bezala ur erreserbak gutxitu direlako nabarmenez, eta datozen egunotan euririk egin ezean zein bide jarraituko da? Neurriak hartu beharko dira, ala zein beste alternatiba pentsatzen ari zarete? Hemen egin nahi duguna eguraldia holan mantentzen bada, sekia honekin, guk bakarrik kamioi ezekarri behar dugu ura. Kamioiaz ur asko ekartzeko arazo pare bat aurkitzen ditugu alde batetik. Nola ordaindu, pentsa ezazue gure aurrekontuekin ez dela erreza, ez? Nola ordaindu alde batetik eta beste aldetik nondik ekarri ura, Karrantzaraino. Horrezetik, kontaktuan jarri gara Bizkaiko Foru Aldundiarekin ia laguntza emango digute ala ez, eta momentuz esan digute diruik ez daukatela, beraien aurrekontuetan, ezin dutela lagundu, eta uraren partez edo ura ekartzeko, azkenean guk kontaktuan jarri dugu Kantabriako herriekin, zera Bizkaian, normalean iaia udaletxe edo herri guztiak Bizkaiko, Bilbao, Bizkaia ur portzergoan sartuta daudenez esan digute ezetz. Guk ez gaudenez barruan, esan digute, haiek ez dutela urik eman gordun. Kontaktuan jarri dugu Kantabriako herri batzuekin, eta zorionez hor aurkitu dugu elkartasun hori, eta, hola mantentzen bada, urrengo ostean edo urrengoan hasiko gara kamioia ekartzen, bai Ramales de la Victoriatik, edo bai Ampuerotik, zera, errestasun guztiz jaso dugulakoan beraien erantzuna, ez? Aipatu duzu Kantabriatik etorriko dela laguntza. Zer deritzozu Bizkaiko Ur Partzuergotik eman dizueten erantzunaz? Egia zen ez dugu lertzen. Eta pentsatzen dugu, hemengo enkarterriko herriak edo biztanleak ez dutela postura hori konpartitzen, ez? Nik uste dut hemengo jendeak elkartasun osoa erakutsi nahi du, baina, kasu honetan, ur portzergoa da uraren jabea. Horrexegatik ez dugu lertzen, hitz egiten ari gara egoera honi buruz, uda honetan, badakigu Europa osoan zer gertatzen ari den, eta pentsatzen duguna orain garrantzitsuena da irtenbide bat bilatzea uraren kontuarekin, ez? Guk uste dugu ez dela momentua txantaje hori egiteko edo hitz egiteko zergatik ez gaude ur portzergoan, bai ala ez, ez da momentua hori hitz egiteko, horretaz hitz egiteko. Egon gara 10 urte horretaz ez da baidatzen, bai ur portzergoarekin eta bai Bizkaiko Foru Aldundiarekin, baina momentua da, krisis momentu honetan beste bat da. Eta horregatik ez dugu ulertzen zergaitik izten dute ateak, eta zergaitik orduan Kantabrian esaten digute baietz, nola ez, ez? Guk ura badaukagu eta zuek ez baduzu eta egoera horretan pasaudete, hemen dago gure laguntza, ez? Ez dugu ulertzen. Aipatu dugu, ezta, lehorteak izan direla protagonista, udako protagonistak, ur arazoak daudela Euskal Herriko hainbat hirigune eta udalerrietan, baina ur arazoak aurten hasi dira Karrantzan, ala aspalditik datorren arazoa da? Egia da, hemen esan dudanez bi baltza horiek ditugula, ez? Eta biak Bizkaiko Foru Aldundiak egin zuen
duela ja urte batzuk. Zer gertatzen da? Largañedakoa gaizki eginda dago, bakarrik bete alda 140 gutxi gora bera, eta ordun neguan ezin dugu bete, gaizki eginda dagoenez, ezin dugu bete, eta orain nabaritzen ari gara, edo faltan botatzen gara, litro horiek, 1000 horiek, ondo egongo balitz, orain ez genuen egoera honetan izango, ez? Zera, hor daude ez dakit, 60.000 metro kubikoak orain oso garrantzitsua izango zirela. Ea laster egoera konpontzen lortzen duzuen, Raúl Palacios, Karrantzako alkatea, mila esker gaurkoan gurekin izategatik. Eskerrik asko zuei. Eta kontu gehiago, Errusiako gazaren mosketak, Europan sortutako kezkak bete-betean islatu dira merkatuetan. Europako gaz naturalaren prezioa 30% igo da bat-batean gaur goizean. Izan ere, Europako krisi energetikoa larriagotu eginda Errusiatik Alemaniarako gaz fluxua erabat itxita dagoelako. Gazprom gaz enpresa errusiarrak ostiralean iragarri zuen ez zuela berriro irekiko Nord Stream gazbideko hornidura hori mantentze lanak direla eta baina Europar Batasunak uste du ura zigortzeko neurria dela. Errusiako petrolioaren prezioari gehienezko muga bat ezartzea erabaki eta ordu gutxira hartu baitzuen Gazpromek erabakia. Bain zuzen, gazaren prezioari zein muga jarri beharko litzatekeen galdetu diote Arnaldo Otegi EH Bilduren koordinatzaileari gaur goizean Euskadi irratian. EH Bilduren ustez, energia itunean aurrera egiteko herri ikuspegitik egin beharrekoa da. Noraino interbenitu behar da? Jendearen giza eskubideak babesteko hartu behar dira, neurri guztiak hartu behar dira. Eta energia ero etxebizitza giza eskubideak dira. Eta orduan, batzuk esaten dute horren aurrean merkatua dago, guk esaten duguna da horren aurrean politika dago. Eta politika posible du jendearen hainbat arazo konpontzea. Bestalde, Arantxa Tapia garapen ekonomikoko sailburua baita ere izan da gaur goizean Radio Euskadin eta itun handi baten alde, lortzearen alde egin du. Energiaren sektorea nola eraldatu aztertzeko hain zuzen ere. Aurreratu duenez, datorren asteazkenean sektoreen batzar bat izango da kontingentzia plana ardatz izango duena. Eta gai zaldatuta politika alorrean edozein poliziaren kontra larun batean debekuen mamuei izkin eginda ospa eguna egin zuten Altsasun. Polizia normalizatzeko kanpaina bat abian dela uste dute antolatzaileek eta horren erantzule alderdi politikoak direla salatu zuten. Poliziak paratutako isunak, etxegabetzeak eta jazarpena ere salatu zituzten. Ospa egunaren antolatzaileek haien aurkako jazarpena ere salatu zuten. Espainiako alderdi eskuindarrak polemika pizten saiatu direlako azken egunotan, besteak beste ekitaldia debekatzeko eskatu zuten PPek eta Voxek. Eta politikarekin jarraituta, Bilbon egindako prentsaurreko batean Euskadirentzako transferentzia prozesua izan du hizpide Patxi López, PSOEren bozeramailea Madrilgo Kongresuan. Azaldu duenez, Pedro Sánchezen gobernua hitz egiten eta negoziatzen jarraitzeko prest dago oraindik Gernikako estatutua osatzeko. Este gobierno también desde el primer momento se ha sentado en la mesa y en las reuniones bilaterales y ha habido ya con este gobierno transferencias al País Vasco. Seguimos dispuestos a seguir hablando y a seguir negociando para completar el estatuto, claro. No tengo ese calendario de cómo podría ser. Eta kultura alorrean, iraileran ere, asko dira jaiak ospatzen dituzten udalerriak Legazpin hartzen eguna itzuli da igande honetan 2 urteren ostean. Ez daukagu hartzain egunaren bideo hori, baina gaurkoan Lekeitoren egun handia heldu da. Horixe bai, antzar eguna itzuliko da, berrikuntza handi batekin gainera, historian lehenengo aldiz ez delako hezur haragizko antzarrik izango aldiz, guztiak polimerozkoak, plastikozkoak izango dira. Arratsaldeko 4:00 aurrera hasiko da antzar jokoa Lekeition. Eta kulturari helduta, Donostiako zinemaldiaren 70. edizioa laster heldukora irailaren 16-tik 24 ospatuko da hain zuzen. Eta guztira, 17 euskal ekoizpen izango dira ikusgai, 13 film luze eta 4 labur.
fin estamos muy contentos, después de 2 años, de volver a estar aquí, de poder anunciaros una edición normal, entre comillas, eso de normal. Uste dugu, zinema eskaintza polita dugula, ikuslentzako, kasetarientzako eta zinema industriakidentzako zinema betekada bat. Sarrerak, bai online, bai lehiatietan erosiko ahalko dira. Berriz ere, sarrerak zenbakidunak izango dira. Irailaren 23an, Fermin Muguruzak Donostiako Belodromoan egingo den emanaldi berezi batean aurkeztuko du Black Beltza 2 Ainhoa zinemaldiko 70. edizioaren zuzen. ¿Nosotros? ¿Holandeses? ¿Ah, sí? Ustedes no son holandeses, son vascos. Mi papá era vasco, beltza naiz eta harro nago. Yo le guardo el secreto, pero tú me enseñas euskera. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Eskatu. ¡Caño! ¡Acaricia tu espalda! ¡Contra la pared! ¡Yo no he hecho nada! ¡Temor se apodera de ti! ¡Chacurra! ¡Bravo! ¡Putos vascos! ¿Estás bien? Ondo nago, eskerrik asko. Ezagutzen alduzue kale hau? Gertu dago, lagunduko dizugu. Eta zinemaldia bai, baina Durangoko azokarako ere, geroz eta gutxiago falta da. Aurten, abenduaren 7tik 11 egingo da, eta izen ematea dagoeneko zabalik da. Eta kulturarekin jarraituta, Gasteizek gaur arratzaldean emango dio hasiera Telebista Festivalaren 14. edizioari. Informazio horrekin utziko zaituztegu eta tarte baten ostean itzuliko gara, eguneko elkarrizketa nagusiarekin gaurkoan, gurekin izango dugu Agus Hernan, Foro Sozialeko koordinatzailea. 12:30 aurrera, orain arte. Telebistako festivala urte luzez antolatu izan da Arabako hiriburuan. Hainbat telesaileko protagonista hurbildu dira Gasteizko printzipal antzokira euren zail berriak aurkeztera. Hala ere, 2 urte gogorrak bizi izan ditugu eta pandemiak izugarrizko eragina izan du kultura ekitaldietan. Festivaleko aurreko 2 edizioak bihurtasun neurriak bermatzeko, jardunaldiak murriztu behar izan zituzten eta hainbat protagonistek telematikoki parte hartu zuten festivalean. Bai, hori da, azken 2 urteak nahiko gogorrak izan dira pandemiaregatik. Izan ere, edukier aldetik edo logistik aldetik izan dira, arazo gogorrenak. Eta horretarako, proiektu gehienak Europa Biltzar jauregian egin genuen, amaierako gala ere. Izan ere, iaz, iradirarenan egin genuen amaierako gala, eta horrela, segurtasun distantzia mantendu genuen eta jende asko sartu genuen iradirarenan.
Egitarau zabala dute aurtengo ediziorako printzipal antzokira bueltatuko dira estrenaildi guztiak baita amaierako gala ere. Europar Biltzar jauregian berriz profesbal jardunaldiak antolatuko dira eta aurten lehenengo aldiz Dendaraba ere izango da festivalaren beste eszenatoki bat. Vital Fundazioaren kulturunean astean zehar hainbat film proiektatuko dira. Fundazio Vital kulturunean proiekzioak egingo ditugu, AMC, 4 dokumentala proiektatuko ditu. Eta hau da, nik uste, nobedade printzipala. Gero ere printzipal antzokira bueltan gaude, amaierako galarekin. 2010-etatik profesbala ospatu dugu eta aurten profesional jardunaldiak ere izango ditugu. Music Library, Maia Inguruak Alma sindikatuarekin, hainbat mahai inguruak izango ditugu eta nik uste oso leku aproposa da harremanak eta networking sortzeko eta sinergiak sortzeko profesional lehentzat. Izena eman behar duzue webgunean, festivaleko webgunean, eta arazorik gabe etorri dezakezue. Larun batean, Iraia Kamara amaierako gala ospatuko da eta bertan hainbat sari entregatuko dira, Konstantino Romero saria, Joan Mainat saria eta beste batzuk. Gainera, ekitaldira hurbilduko dira telebistako pertsona ospetsuak. Printzipal antzokian egongo gara, Diego Losada da aurkezlea, Ilaski Serranorekin, eta momentuz esan dezakegu Sandra Golpe eta Xavier Sarda Mainat saria jasoko dutela. Eta, sorpresa gehiago daukagu, baina pixkanaka izango ditugu. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun, bat izan, 11 egin. Egunero legez eguneko elkarrizketari atea irekitzeko ordua heldu da eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu gonbidatu gisa Agus Hernan, Foro Sozialeko koordinatzailea da bera. Eguerdion.
Eguerdion zuri eta ikusle guztiei. Ongetorria berriro ere Hamaika Telebistara. Iragarpena aurreko astean heldu zen, eta datozen egunetan egingo da, leku aldatze hori. 13 euskal preso euskal espetxeetara leku aldatuko dituztelako, eta sektore batzuen aldetik behintzat zarata egiteko ahaleginak izan dira. Zein irakurketa egiten duzu gertatutakoaz? Bueno, guk hori gauzatu ondoren, gure datuen arabera 18 preso geldituko dira kartzela periferikoetan, gehi Estatu Frantsesean daudenak, Euskal Herritik hurbil, baina Estatu Frantseseko kartzeletan, eta guk zentzu horretan uste dugu zentzuzkoa dela urrats horiek ematea. Egia da, pixkat keskatua ginen maiatza ekainean, Andaluziako hauteskundeekin, mugimendu eskaz, baina egia da, gertatu denetik, lehenengo uztailean berriro abiatu denetik, 33, 35 bat anuntzioak egon dira, eta hori frogatzen du Espainiako gobernuaren determinazioa, eta baita ere akogida arloan Eusko Jaurlaritzaren determinazioa. Gure zentzu horretan, uste dugu, zentzuzko erabaki bada beti defenditu dugu, hori legezkoa dela, eta legetik aparte, dago ere bizikidetza demokratikoari egiten dion ekarpena. Zarata handia sortu da, baina agian bai merezi du gogoratzea gaur egun olako erabakiak Eusko Legebiltzarreko 81% sustengatzen gu, Nafarroko Parlamentuan 76%koak, eta Madrilen 46%koak. Bezan nahi dut, gehiengo politikoen aldetik, eta gero, aipatu dezakegun, sindikatuen aldetik guztiz adostasuna dago gai horren inguruan. Beraz, zarata egiten du, baina nik ez dakit zarata hori hemen baino Madrilen baino gehiago du eragina. Uste dut hemen poliki-poliki erresoluzio marko definitzen ari da, dena ematen du, ikusiko dugu, urte bukatu baino lehen, periferian daudenek preso guztiak, eta gu nahi dugu guztiak izatea, Euskal Herriko kartzeletan egongo dira, eta zentzu horretan beste fase batean sartzen da preso bakoitzaren begizarteretxeren prozesuak, ez? Eta, hori igual gehiago begiratu behar dugu etorkizunari begira orain gertatzen denaren arabera, eta gero egia da etako biktimen aldetik elkarte batez ere dago gai horren inguruan, errespetu guztiarekin, hori, noski baietz, badira ere beste etako biktimak, beste etako elkarteko biktimak hurbilketaren aldeko jarrerak argiak dituzte, eta zentzu horretan nik uste dut, hor bai ikusten da sektorearen aurrean ere ahotsen pluraltasun badago. Leku aldatzen erritmoari erreparatuta, aurten izan duten erritmoa ikusita, esperatakoa da urte amaierarako dispertsio politikari amaiera ematea? Guk espero dugu, preso guztiak, eta berriro esango dut guztiak, Euskal Herriko lau kartzeletan egotea, baina hor ikusi dugun bezala aurten beste faktoren arabera dago, beste faktore ere influentzia dute. Baina berriro diot, guk udan gertatu diren 33, 35 mugimenduekin edo anuntzioekin frogatzen du Espainiol gobernuaren determinazioa arlo horretan. Espero dugu, erritmo horretan mantentzen baldin bada, urte bukatu baino lehen gauzatuko dira. Presoekin lotuta ere salatu izan duzue, orain leku aldatzeekin baino arazoa dagoela gradu aldaketekin, baimenekin, eta Audientzia Nazionalean omen dagoelako korapiloa saldu duzue. Bai, uda Audientzia Nazionalean edo edozein epaitegitan, uda ez da, abuztua da jai garai bada, eta Austrailiaren azken datuak frogatzen dituzte zentzu berean segitzen du. Egia da, gaur egun, oztopo nagusitariko bat, Audientzia Nazionalean dago, gradu progresioetan eta 3. graduaren aplikazioan. Baina azpimarratu behar da ere, gure ustez, Eusko Jaurlaritzako teknikariak eta kartzeletako ekipoak eta kartzeletako zaintza batzordeak oso lan ona egiten ari dira, justifikatzeko lege barruan ematen diren 3. gradu horiek edo 2. graduaren permisoak, eta ikusiko dugu, hor gu bai irakurtzen dugu dagoela
bi manera ulertzeko espetxe politika, ez? Audientzia nazionalean zenbait epaile, eta agian hasi behar gera hitz egiten zenbait epaileetaz, eta ez Audientzia nazionalean osoan, aldaketa batzuk gertatzen ari dira, jarrera punitibista batean daude. Eta Eusko Jaurlaritzak eta hemen aplikatzen duen, hemengo kartzeletan politika bergizarteratzaren aldeko politika bat, horren bergizarteratzen aldeko prozesuen alde daude, eta gainera berriro diot, Eusko Legebiltzarreko 91%ko komponentearen sustengoa du. Azken egunotako berria ere izan da, Mujika eta Martínez de Murguiaren kasuarekin lotuta, bertsio ofiziala bertan bera gelditu dela, eta Jaurlaritzak ebatzi duela, esekutatu egin zituztela, ez tiroketa batean hil zirela, bertsio ofizialak zioen bezala. Horrelako kasuak ezagutzera emateak, zenolako garrantzia dauka? Guk aurten lehentasunezko fokoa jarri dugu biktimetan, eta batez ere estatuko biktimak pariatzen duten diskriminazioa. Evidentea da, urte osoan aritu gira ispilu bat bezala, zenbait gauzak planteatzen. Guk uste dugu diskriminazioa existitzen da, gizartearen gehiengoa, imaginario kolektiboan dagoen ideia bat, biktimetaz hitz egiten dugunean, bakarrik etako biktimetaz pentsatzen, eta hori berriro eraiki behar dela, imaginario kolektibo hori, eta imaginario kolektibo horretan ematen diren, olako onarpenak ematen direnean, eta bertsio sozialak bilakatzen direnean, bertsio instituzionalak, beste gauza da, bertsio judizialak, bertsio instituzionalak ezagutzera eman behar dago. Horregatik, pasaden astean, prentsa horreko batean, justo eskatu genuen, edo sugeritu genuen, gure hitzetan beti ez dugu salatzen, ez dugu eskatzen, sugeritzen dugu, egiten ditugun proposamenak, estilo bada, besterik ez, Eusko Jaurlaritzari divulgazio lan bat egin behar dela errekonozituak diren kasuak. Justo imaginario kolektibo hori laguntzen aldarazteko, eta gaur egun estatuko biktimak sentitzen duten bigarren kategoriako biktimak direla laguntzea hori gainditzea, eta hori gizatasunaren elementu bada, eta zentzuzko elementu bada gure ustez, ez? Egiaren bide horretan ere, informazio klasifikatuen lege aurre proiektuak kritika ugari jaso ditu, publiko egin zenetik, eta foro sozialak etzigarritzate jo duain zuzen, zein utzune ditu lege aurre proiektu honek? Bueno, hor, badira faktore asko, baina guri dagokionak batez ere dira epeak, eta epearen inguruan sortu den eztabaida. Agente guztiak, eta guztiok espero genuen, gobernutik ateratzen zen proposamena izango zela epeak txikitzea eta etxe epeak handitu dira. Horda esaten zuen, hau zer da, ez? Egia da, ondoren, eta badia beste faktore asko, elkarte memorialistak zeratu dituztenak, baina ni gelditzen naiz batez ere gure esparruan, eta gure esparruan zenbait biktimak, torturako biktimak, buruan tortzen zait Murutagoiena edo Zabala, esperantza handia edo itxaropen handia dute desklasifikazioaren elementuetan. Beste batzuk esatu dute, aber zer dagoen, ez? Baina, hori ikusiko dugu. Baina bataia borroka demokratiko bada, ez? Hori esan da, guk bai asko segitu genuen ondoko egunetan alderdi politikoen deklarazio gehienak, ikuso ministro ezberdinen deklarazioak, eta ikusten dugu fase honetan aurre proiektuaren hobekuntzak sartzea eta gehiengo bat sortzea eta izatea lege progresistagoa. Guk eskatzen dugun bi gauza bakarrik horren inguruan. Bata da, estandar internazional, nazioarteko estandarretan oinarritu behar dela proposamena, erranda baita, biktima guztiak dute eskubidea egia, justizia eta reparaziorako, askotan esaten dugu, eta bigarrena, guazen begiratzea, Ipar Europan dauden estandarrak aurreatuei eta ez zenbait estandar beste realita edo hemen zegoena frankismoa legeari begiratzea baizik eta guazen urratsak ematea, beldurri gabe. Gizarte madura bat edo gizarte heldu bat ez dugu beldurra izan behar edo ukan behar egiari, ez? Esaten zenuenaren arabera, ez, lege aurre proiektuak esaten duelako sekretu ofizial bat publiko egiteko gutxienez 50 urte
arteko epeak aurreikusten dituela, ez? Horixe da Sánchezek egindako proposamena, eta Europan mailan, ez, ikusitako estandarra begiratuta eskandalutza da. Bai, horrela, nik, zuk esaten duzu hitza, baina egia da ez dator bat ere, ez du bat ere dator Europako, Alemania adibidez, dituzten kriterioekin. Hor galdera nagusia da, zergaitik hain beste beldurra dute? Non dago arazoa? Oazen ezagutzea zer gertatu zen galekin? Oazen ezagutzea zenbait torturaren kasuak, adibidez Murutagoienaren kasuan bere Tamara itxaropen handia du. Oazen jakitea zer gertatu den Lasa eta Zabalarekin. Nik orain, azpenatuko duke Rosa Jukek etako biktimak Madrilen mainguru batean esaten zuen. Ez dugu beldurra izan behar egiari. Eta entzun behar ditugu egia guztiak, nahiz eta mina egin. Eta igual, ailegatu da ja momentu, seguramente ailegatu da momentu hori. Orduan galdera zergaitik hainbeste beldurra dute, baina guk itxaropentsuak gaude, eta hori esploratu nahi dut. Ikusi dugu erreakzioak, eta Sánchez gobernuak eskerrera begiratzen baldin badu, edo investidura blokeari begiratzen baldin badu lege aldaketa egiteko, aukera daude hobetzea. Eta jakin badakigu, Euskal Herriko alderdiak agendan dute gaia, eta moazen ere esatea, azkenean ailegatu gera frankismoaren lege baten idaztera. Eta hori ere urraz positiboa da. Ez da hori da, irekita dago, nahiz eta lege aurre proiektua etxegarritzat baloratzen dugu momentu honetan. Izan ere sekretu ofizialen legea erreformatzea edo berri bat egiteak aldaketak ekarriko ditu egiaren bilaketa horretan, baina baita ere justiziaren bilaketa horretan, ez? Eta gaur egun lege aurre proiektua idatzita dagoen bezala, impunitatea blindatzen du? Horrela esaten dute Memoria Historikoko elkarteak, esaten du bere perspektibatik. Baina guk justiziaren aplikazioa beste perspektibetatik planteatzen dugu beti, ez? Eta beti errespetu osotik justiziaren aldeko dauden biktimak. Baietako biktimak edo bai galeko edo torturatuen biktimak. Baina gure posizionea gehiago da bilatzea justizia transizionalak eskaintzen dituen zenbait mekanismoak justizia lortzeko eta ez berriro kartzelak betetzea. Orduan, goazen horren inguruan gogoeta bat irekitza badakigu, gaur egun gai horren inguruan ez dago kontsentsua, badakigu ez dago agendan ere. Agendan dago, kasu berri irikitzea Audiencia Nazionalean, edo Kereia Argentina, zenbait elementuak. Baina bai, uste dugu, bizikidetza demokratikoaren perspektiban, kokatzen baldin badugu gure azterketa, kohesio soziala bilatzen baldin badugu, guazen aztertzea beste mekanismoak orain Kolonbian aplikatzen ari direla, eta uste dugu onuradurak ekarriko ditu gure herriari. Eta estatuko biktimez ari garela, udan abuztuan hain zuzen ere, berriro ere zer esana eman du Gasteizko memorialak, hain zuzen ere berbiktimizazioa egin dutela, aipatu egin duzuen, zuzen Manzanas eta Perreten urte munotan, aurreko urtean gauza bertsua gertatu zen, eta hori ekiditeko gutuna bidali zenioten zuzendaritzari, ez dakit dagoeneko erantzunik jaso duzuen ala ez, baina zen nolako irakurketa egiten duzue gertatutakoaz, birritan gertatu delako? Jo, gu frustratuak sentitzen gera. Guk ikusten genuen, planteatzen genuen, zentzuzko gauza bat zela. Itxegita baldin badugu, Manzanasetaz, edo Clement Perretetaz, edo abenduan Carrero Blancotaz, etako biktimak dira, baina biktimarioak izan dira. Eta lehen, aipatzen genuen egia. Egiaren zerbitzuan dena kontatu behar da. Ez da posible soilik gogoraztea biktimaren perspektibetatik. Biktimarioak dira. Eta Manzanasen kasuan, ni irundarra naiz, ondo dakigu, egia soziala oso zabala da, judiziala ez, eta instituzionala parte bat, hori gertatu, zer egiten zuen pertsonaia horrek. Zergaitik egiten dira horrelako planteamenduak? Oso urrun daude gaur egun dagoen gizartearen perspektibetatik, ez? Eta egia da, ez dugu jaso memoriaren zuzendaritzatik erantzuna, eta eskatu dugu anparo, edo laguntza, edo babesa, patronatokako irukidei. Nafar gobernuari, Gasteizeko udalari, eta Eusko Jaurlaritzari. Abuztua zen, uda zen, logikoa den bezala, baina gaia landuko dugu.
Handuko dugu eta gure planteamendu oso, bere esango dut, guretzat oso zentzuzkoa da. Guazen informazio guztia ematea, eta kasu honetan, informazio guztia ematea da, biktima eta biktimario bezala informatzea, tratatzea bederen hiru pertsonaioi. Azken asteotan ere, memoriarekin lotuta, memoria demokratikorako legeari argi berdea eman zaio, eta besteak beste, memoria gune bilakatuko ditu, Ezkabako gotorlekua, Lakunbreko jauregia, Gernika ere, izan daiteke zerrenda horretan, zerrenda luzea da, baina zer suposatzen du honek? Suposatzen du errekonozimendua, suposatzen du sufritu dutenei erreparazio urraz bat, dago hor. Suposatzen du leku horiek ze gertatu den jakitea. Eta hori, ez da posible frankismoarekin eta kuneteekin gertatzen ari dena berriro gertatzea. 80 urte ondoren, oraindik kunetak altxatzen edo, altxatzen, ez? Orduan, gure ustez, urrats garrantzitsu bat eman dena. Ziurrenik, ez da nahikoa zenbait aktoreen dako. Eta logikoa da, baina urratsa aurrerako urrat batzuk bai daude. Hor dago Lakunbre, hor dago aipatu duzu Gernika, eta bar, ez? Gure ustez, hor zor bat besterik ez, itxutzen zaio biktimei, eta Lakunbren gaur egun Laseta Zabalarekin gertatu zena, jakinarazi behar da. Jakin behar da horrelako gauza gertatu dela, eta memoriaren leku bat bilakatzea gu positiboki baloratzen dugu, eta espero dugu horren inguruan gero diseinuan eta eraikuntzan kontsentsuz bat izatea, kontsentsuz politiko zabal bat izatea hemen ere Gipuzkoan eta Euskal Herrian, eta bueno, haber nola planteatzen den prozesua, ez? Frankismo amaitu zenetik mende erdira... Eta kontatzea biktimeekin. Biktimeekin kontatzea memoriaren leku hori, adibidez Lakunbretaz ari garela, baina itxegin dezakegun Gernikataz edo bestele espazioetaz, kontatzea ere biktimeekin hori diseinatzerakoan, ez? Aipatzen nuen, ez? Ia mende erdira frankismo amaitu zenetik ia mende erdira datorrela lege hau. Zer deritzozu, zein balorazio egiten duzu, edo zeren isla izan daiteke, ez? Hainbat urteren ostean etortzea horrelako lege bat. Nik uste dut, estandar demokratikoetatik egia da, igual ateratzen naiz pixkat foroaren espaziotik, galdera erantzun behar dut, oso urrun, Estatu espainolean oso urrun egon da. Eta orain justo, gai horren inguruan, edo lehen aipatzen genuen dokumentu klasifikatuen inguruko aurre proiektua eta bar, orain heltzen ari da. Berandu da? Bai, ziurrenik, baina heldu behar da. Eta helduko dugunean, eta legearen kasuan edo lehen aipatu dugun dokumentu klasifikatuen legearen inguruan, heldukoa lortu behar da lege horrerakoi bat, eta lege bat oinarrituta elementu klabe batean, eta da, biktimearekiko zor diogun errespetua. Frankismoaren biktimak, transizioko biktimei, edo ondoren gertatu diren biktime guztiei, eta berrira azpimarratzen dut, eta askotan esaten dugu, guztiei. Erorien arana ere izendatuko da memoria gune, besteak beste aipatu ditugunen artean, baina bitartean eta beste behin azken asteotan berriro ere atzeratu egin dira induzketa lanak bertan, ez, frankismoko biktimen induzketa lanak hain zuzen, Eskorialdeko udalak ez duelako baimenik eman obra horiek egiteko, ez? Eta tartean 40 euskaldun daude. Zein irakurketa edo zein egoeratan gaude, ez atzera ez aurrera dagoela egoera badirudi. Ez da guztiz gure esparroa, ez dugu esparro horretan lan egiten, baina personalki arreta handiarekin segitzen dut, ni ez dut zenide bat hor barruan, baina bai aitaren familia eta bai amaren familia asko sofritu zuten guda garaian eta frankismoaren garaian, eta errepreseratua, kartzelan eta exilioa ere bai, gauza asko. Nik uste dut oso lotuta dago aurreko galderarekin, eta horrean nik emandako erantzunarekin, ez? Berandu gabiltza, eta hor estandarrak, hor prioritateak segundon jartzen duzun dago gakoa. Prioritatea non dago? Erlatuaren bataia?
gai horren inguruan errelatoaren bataila handi bat dago, ez? Edo biktimen eskubideetan. Eta kasu honetan, nik uste dut, lortu behar da, azentoa jartzea biktimen eskubideetan, eta euskaldun biktimak hor barruan daude, eta ez beste esparruan, ez? Hor udalak badakigu ze kolore politikoa duen eta ze motako batailak planteatzen du. Eta horren atzean errelatoaren bataila badago. Errelatoaren bataila badago frankismoaren inguruan, transizioaren inguruan, eta transizio ondoren gertatu diren gauzaren inguruan, edo hemen gertatu Euskal Herrian gertatu denen inguruan. Bueno, pues hori gertatzen da, eta ohikoa da Estatu Espainolean eta gai horren inguruan errelatoaren bataila gogor bat egotea. Konfiantza dut, azkenean, aipatutako euskaldun horiek hemen bukatuko dira, bere senideak nahi duten zementerio delekuan lurperatuko dute, eta pakea, berezi duten pakea eta rekonozimendua izango dute. Eta elkarrizketa amaitzeko azken galdera bat, nazioartera begira, naiz eta gaurko egunean Txile den protagonista, Kolonbiara ere begira jarri nahi gara, ez? Izan ere Gustavo Petrok agintea hartu zuenetik, zein norabide hartuko du orain bake prozesua? Norabide aldaketa bat emango da? Nik uste dut, ustelean norabide aldaketa garrantzitsu bat ja da eman izan zen hauteskunde baino lehen, eta da egiazko komisioa aurkeztutako txostenarekin. Hemen egon nintzen, Bilbon aurkeztutakoan, nik uste dut izugarrizko modeloa dugu hor. Izugarrizko modeloa dugu hor. Lehen aipatzen genuen, Lekeitioko bi kasuan, Senki eta Murgiren kasuak, egia soziala bilakatu da egia instituzionala, baina oso urrun gaude justiziatik. Bueno, pues, ikusten dugu, badira, mekanismoak, justiziara ere ailegatzeko eta komisioan kasu honetan egiaren batzordearen tresna oso garrantzitsua. Lehenengo elementua, hauteskundeak egon dira, kolonbiarrak hautatu dute gobernu bat pakearen aldeko jarrera bat dutena, aurrekoan ez zuen nahi, eta hor, marratzen dira bi elementu, bata da, FARC-ekin gauzatutako pakea akordioak implementatzea, eta LNR-ekin orain irekitzen den bakearen esparru bat. Noski, foroak defenditzen du bake prozesu antolatuak, estrukturatuan, ez da Euskal Herrian ez gaude logika horretan, eta gu gehiago gaude bakea irekitzearen prozesu batean, eta ez bake prozesu klasiko bat, Kolonbian bai, baina gurea eta hangoa konparatzen baldin badugu, ikusi ditugu, nahiz eta bake prozesu klasiko bat gauzatzen baldin bada, izugarrizko arazoak dituzte hemen ukan ditugun bezala, ez? Eta puntu gazi inkuso berdinak, ez? Biktimen errekonozimendua, kasu honetan gerrilleroen bergizarteratze prozesuetan, kasu honetan presoen bergizartze prozesuetan, egia bilakatzea, ze arazoa daude, antzeko prozesua, bi apel prozesua, konparazio txiki bat egiten badu, ikusten dugu, marko instituzional batetik abiatzen baldin bada, bake prozesu bat, edo gurea den bezala abiatzen baldin bada, antzeko arazoak daude. Esan nahi baita horrekin, askotan esaten, hemen ez gaude bake prozesu batean, bai, baina nahiz eta bake prozesu batean egon, non daude garantiak gero gobernuak implementatzuko duten. Ikusi dugun bezala, Kolonbiako horreko gobernuarekin zenbait urte, ez dute gauza hondirik egin implementazioan, ez? Asko ikasteko batatik eta bestetik Agus Hernan, Foro Sozialeko koordinatzailea, mila esker beste behin Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Zuei, eta horrengo arte. Eta tarte baten ostean itzuliko gara, solasaldiarekin, gaurkoan gurekin izango ditugu Mikel Alvarez eta Esti Linares ere, orain arte. Jakintzarea
zeren zain gaude. Eta aukera anitzek emaitza berdina. Onkitza bibizina. Dasmoriko nenek ekinak kutsatuko dute. Kutsatuko dute. Da oraingo hiura guztiak jarri. Batiketan iraganaren zari. Eta zein egindako etorkizun horrein zain zaude. Horrein zain zaude. Eta orain okasunak ez du zertan balio. Zeren zain zaude. Eta zeren zain gaude. Bueltan engara gu ere solasaldiarekin, eta gaurko solaskideak ditugu alde batetik Estirinarez, eguerdion. Eguerdion. Eta Mikel Alvarez, eguerdion. Eguerdion. Bueno, zer modu zuen dira oporrak izan badituzue? Bai, izan ditut eta oso onak. Bai, izan da opor luzea niretzako, zer da egia da irakasleak, daukagun gauza oso on bat, direla oporrak, baina ondo, animoekin, bueltatzeko. Nik opor gutxi, baina hemen egon naizena bintzat, hemendik disfrutatu dut orduan, ez da izan iraila edo urria bezalako hilabetea. Aste hau dena den askorentzat izango da, ez? Errutinara berriro bueltatzeko astea, eta poltsikora begira nola, ez? Izan ere inflazioa oso altu jarraitzen duelako, eta prezioen gorakadak gogor kolpatu dituelako herritarrak, besteak beste ere eskolara buelta bertan da, eta esaten dutenaren arabera aurreko urteko baino garestiago izango da. Nola ikusten duzue egoera? Izan ere badirudi, ez? Esaten dute, urtarrileko aldapa hori irailera aurreratu da aurten. Nik justo nengoen pentsatan, ez da? Behin ez da, oporrak amaituta, eta oporretan zaudenean entzuten dituzu gauzak, ez da? Baina, klaro, zuk oporretan zaudenean, egiten duzu geldialdi bat, eta ez zara zentratzen eta paratzen ze gertatuko den. Baina, egia da, entzuten genuena, ez da? Oporraldietan eta entzuten zena, zen igoerak, ziren baita ere ez da inflazioa, eta zen egoera oso kaskar bat, ez da? Eta orain, dator, oraindik ere, udazkena eta gero negua, baina ikusiko dugu zen ikasturte etorriko dan. Baita ere ikasturtera begira, baita ere hezkuntza begira, eta gauzak asko garestu egin dira, eta nik adibidez, ez da, baloratzen pixka bat, ez da, baita ere unibertsitatean, eta adibidez, material, ez da, bakarrik ordaintzeko, eta beste, ez da, lagunekin hitz egiten eta irakasleak direnak, adibidez hori materialera begira, zenbat garestu egin den, ez da, eta hortatik dakagun egoera oso kaskarra da, eta ikusiko dugu nola joango den ikasturtea, eta batez ere, gero ja, estatura begira, zen motatako estrategiak balien dugu diren, daukagun, ez da, egoera begira, baina egia da, badirudi geldialdi bat egin dela, beti bezala, ez da, oporrak direla, eta hor,
askotan, gobernuek aprobetzatzen dute, igoera horiek egiteko, eta gero batean sartze hoze irailera, eta esaten duzu, orain dago, hori aldapa hori. Egia da, eta bizka bat, soziologikoki ikusita, zein egoeretan gauden, eta pertsonalki, eta emozionalki ikusita, orain dela ez asko, konfinamendu edo erdi konfinamendutik gatoz, pandemia batetik gatoz, eta emozionalki ez gaude horrela gizartera begira, eta orokorki ez gaude oraindik ere ondo prestatuta eta emozionalki prestatuta ea zer gertatuko den orain, eta, klaro, pasatu, gaude horrela, egiten pandemia hori begira, baina, klaro, dago horatzean dago, eta deuda asko dauz, inflexio handia dauz, daukagu hor oso horbilean, guda bat orain dela asko ez dela entzuten, eta beste aldetik, pixka bat begira, mundura nola dagoen eta zein egoeratan gauden, berriak ez dira onak, eta hortatik nik batez ere da zematatako estrategiak, bai, euskal autonomiatik hartuko ditugun, eta baita ere, estatura begira zer hartuko den, edo zematatako estrategiak hartuko diren. Ikusita amestu politikoei ez, dirudi iraietik aurrera amildegi batean sartuko garela, baina amildegi atzetik dator, inflazioari erreparatzen badiogu, pasaden abuztutik abuztu honetara, urte honetako abuztu honetara, prezioak 10% dira. Hau ez da iraileko kontua izango, baizik eta badaukagu tendentzia luze bat bide honetan, eta batez ere familia langilek hori pairatu dute. Bai oporretan joan direnek eta baita ere oporretan joateko eskubidea edo aukera izan ez dutenek. Baina egia da irailetik aurrera edo batez ere udazkenean agertoki Europarrean kokatuko garela salbuespenezko egoera baten aurrean, eta salbuespenezko egoera hori bada nik uste dut klabeena energiaren afera, batez ere Ukrainiako gerrarekin lotuta, eta emergentzia klimatikoarekin lotuta ere bai. Eta salbuespenezko egoera horren aurrean, badirudi nolabait, salbuespenezko neurriak ere hartzen ari direla. Estatuan garraioen afera guztia daukagu, baina Europan ere ikusi genuen nola pasaren astean, Europako Komisioak esan zuen merkatu energetikoari esku sartuko ziotela, eta bide horretan aurrera pausuak emango zituztela. Egia da, afera ekonomikoari ikusten erreparatzen badiogu, salbuespenezko egoera horrek ondorio politikoak ere ekarriko dituela. Eta lehenengoak ikusi ditugu dagoeneko. Protestak egon dira Pragan, protestak egon dira Napolin, protesta handana egiten ari dira ere bai Frantzian eta beste estatu batzuetan, eta oraindik ez gara iritsiko azkenera. Oraindik ez gara iritsi nolabait energia aferak determinatuko duen egoera horretara. Orduan, badirudi, mezu politiko horiek edo komunikazio politikoan egiten diren estrategia alarmista horiek ondorio politikoak dagoeneko badituela eta are larriagoak ere izan ditzakeela. Aipatu duzu, Europa mailan dagoeneko hainbat mobilizazio eta grebak egon badaudela gurean ere, langileen artean ere badira hainbat deialdi, irailean bertan metalgintzako sektorearena, pentsiodunak ere gaurkoan berriro ere atera dira kalera, izan ere egoeraren aurrean bi aukera daudela ematen du, ez? Mobilizazioa, ala desmobilizazioa ere izan daiteke beste erpinetako bat. Zer uste duzue gertatuko dela gurean? Hori ikustea zaila da, eta ikusiko lehen epetzen noen, Balorazio egitea, gauden gizartean eta gauden momentuan oso desberdina da. Ez dugu, hitz egiten, nire gurasoekin baita ere dugu, ezin dugu konparatu zure benaldia eta nire benaldia, adibidez nire belaunaldia eta gazteagoak direnak, pasatu egin dituzte gauza batzuk, orain dela hainbat urte ez genuela inoiz pentsatu ere, adibidez, konfinamendua, gero pandemia, eta daukagun, egoera ekonomiko eta egoera lanbideko egoera, eta oso larria da, oraindik ere, aipatzen genuen, pandemia baino lehenago, zeuden gauza asko, konponbide edo estrategia desberdinak, edo estatu mailatik estrategiak hartu, edo erabaki desberdinak hartu egin behar zirenak. Zer gertatu egin zen? Datorrela pandemia, paratu egiten gara, 2 urte begira, deuda handia eta inflazioa gora joaten da, eta hortatik zer egiten dugu behin hori amaitzen denean. Eta amaitzen denean, badirudi, eta baita ere, Mikelek aipatzen zuen modun, eta baita ere Europara begiratu egin behar dugu. Zer egin duen Europa, eta ni bai egia da, aipatu egin dudala, autonomia eta estatua, baina Europa mailak zer egin dau, eta zer egingo dau, hemendik aurrera. Eta ematen ari diren irtenbideak ez dira ez da irtenbideak da, kaudela, eta da,
ikusten dozu hor, dagoela erpin bat, eta ezin dugula saltau. Da, bueno, gaude momentuan dago dena, eta salbau egiten direnak, salbatu egingo direla, eta besteak, pues, bueno, ikusiko dugu zer egingo duten. Eta hortatik, da, batez ere ikusten ari den estrategia, da, bueno, daukagun egoera eta ikusiko dugu zer egingo dugun. Ez daude irtenbiderik, edo nik ikusten dut, ez da irtenbide ez ekonomikorik, ez da balibide eta rekurtso, ez da rekurtso konkreturik. Eta hortatik zer egin aldezakegun gu gizarte modun? Mobilizazioa egia da oso garrantzitsua dela. Baina, klaro, mobilizazioa gauden egoeratik ekarrita eta lehenetik, eta begiratu behar dugu lehenetik, pandemia baino lehenago beti esan dugu, ez da, adibidez gazteoi esan digutela benalde izila garela. Zer eta izan ditugu 1000 faktore, 1000 egoera, eta ez gara kalerat irten. Izan ditugu adibidez gure lanbideen baldintzak superkaskarrak dira, adibidez gure lehenako benaldeekin konparata. Eta orain zer datorkigu, edo zer datorkie adibidez gazteagoei. Nik behiratzen baita ere nire nire ikaslei. Adibidez, nik ikusten dut, gizarte mailara eta gizarte zerbitzutik zer matatako, nola joango den eta zer matatako estrategiak zen. Eta ikusten ari dena da privatizazioa. Eta hor ikusten ari da, etorriko dala, olatu oso handi bat, eta uste dut gizarte maila modun, egon bargaren, eta diskurtso maila oso ondo emenderatu behar duguna, eta ondo pentsatu zer egin behar dugun, orduan. Adibidez, mentalgintza, orain oporrak baino lehenago, baina lehenago zegoen oso kaltetuta. Eta orain ikusiko dugu zer egoeratan geratuko den, baina uste dut mobilizazioa garrantzitsua izango litzatekela. Uste dut esan duzun oso klabea dela, belaunaldien arteko arrakala, inkluso arrakala, ezakite emozionala edo pertzepzioaren araberako arrakala hori ze. Kontuan hartzen badugu, ez dakit nire belaunaldia, 80. hamarkadan jaiotako belaunaldia, krisian bizi izan gara eta krisian jaio gara. Hau da, ez dugu ezagutu beste unerik edo beste belaunaldirik non egonkortasunean bizitzen zen eta gure gurasoekin konparatzen badugu, gure arbasoekin konparatzen badugu, nolabait ikusi dezakegu nola egonkortasun garaiak bazeuden eta gero krisi garaiak ere bazeuden eta horrek bestelako pertzepzio bat ematen dizu, benetan krisi garaiei aurre egiteko, baino krisian jaio baldin bazara eta ez dauzu besterik ezagutu, krisia bera bilakatzen da kasi egonkortasun hori. Eta nolabait, hoiei erreakzionatzea edo artikulazio positibo bat egitea zailagoa izaten da. Nik uste dut, gaur egungo egoeraren aurrean, 2 aukera baino 3 aukera egon daitezkela. Bat da erresignazioa, eta askotan hori gertatzen da. Pandemiatik eratorritako beldurrek eta bestelako aldagai sozialek hori iradokitzen dute. Baina beste 2 alternatibak izango liratezke modu erreaktiboan mobilizatzea, eta hori ikusi dugu Europan zehar, lehen aipatu ditudan mobilizazioek badaukate ere bai nolabaiteko konponente hori ez. Guazen nolabait gure estatuetan genuen bizi baldintza horiek bermatzera beste batzuen kaltetan, migrazioaren kontrako oldarraldi guztia, xenofobia kasu guztiak eta bar, hori litzateke nolabait pultsio erreakzionarioa. Eta gero 3. litzateke krisi egoera honi modu positiboan erantzutea eta modu konstruktiboan erantzutea. Eta Europako mobilizazio horiek ere badaukate konponente hori. Eta ikusi dezakegu nola salbuespen garaia hauetan, 2. eta 3. erantzun horiek artikulatzen diren eta askotan Frantzian izan ziren bezala txaleko horien mugimenduak ditugun hau da. Ez dakigu oso ondo norantz joango diren mobilizazio horiek, pultsio erreakzionariora edo konstruktibora, baina egia da mobilizazioak egon badaudela. Eta horiek artikulatzeko beharra ere badagoela, gerraren kontrako aldarria baino, jende ikusten ari dena da, batez ere Europako erdialdean, Errusiarekiko dependentzia daukaten herrialde horietan, beraien boltsikoa geroz eta ustuago dagoela, eta bizi baldintza duinak bermatzea geroz eta zailagoa dela. Eta hori handitu egingo da, udazkenera aurrera joan heinean, eta negura iristen garenean zer esanik ez. Bai, aipatu duzu, ezta, uda partetik zenolako mezuak entzuten ari garen, arlo politikotik, ezta, udazken beroa datorrela, Macronek, Frantziako presidenteak esan zuen oparatasunaren aroa amaitu egin dela, eta sakrifizioak egiteko unea heldu badela. Ez dakit, horrelako gauzak entzunez edo irakurriz, zenolako sentsazioa daukazue? Nik adibidez, lehen komentatzen, ez da? Egia da nik adibidez uda guztia kanpoan egon naz, baina entzuten zen eta llegatzen zen guztia zen negatiboa.
Da normalean oporretan entzuten dana da, edo zein bero egiten dauen, edo hemen oso normala, justo uda honetan ez dago egin euririk handia, baina adibidez beste urteetan ez da, hemen euri egitea da como gauza normal bat, eta beti da, como, ez dakit, berria, daukagun berria gudetan da, zemotatako eguraldia izango dugun, ez da? Eta egia da justo urte honetan, eta konzentratzen bagara eta konparatzen badugu, eta ez da, egunkariak hartzen baldin baditugu, ia berri guztiak norabide berdinara joaten ziren, eta egiten bagenun, horrela como analizi kronologiko eta beretako analizi bat zen, gure norabidea ez da oso ona eta gainera udan izateko, zen eta normalean udan, egia da kontsumo maila azten dela, baita ere, lanari begira askunde bat dagoela, eta hortatik beti ere daude beste baldintza batzuk askoz ere onagoak dira, eta egia da, adibidez urte honetan beste urteekin konparatatuta, mobilizazio handia egon dela. Baina etortzen ziren, etortzen zen olatu hori nahiko negatiboa da, eta orain iraila dator, eta orduan mobilizazio gelditzen da pixka bat. Orain, eta gero dekogu, zenbat gaztau egin dugun udan, eta Mikele konpendatu egin duen, gaztau egin dauen, eta beste batzuk, uda, haientzako uda da beste gauza bat, eta askotan esaten dugu denok udara joten garela, eta egoerak eta egoerak dauz. Baina ia da, datorren aldatua, tente egon behar gara eta Macronek ez da. Bera abisatu egin dago, berak egia da, erabiltzen dituen politikak izango da baita ere murrizketara begira, baina ikusi behar dugu zer egingo duten hemen. Eta nola jardungo duten daukagun egoera begira. Eta hortatik, egia da, uda honetan izan diren berriak, izan dira, nik pentsaten egon, baina egongo da berri on bat, ez dakit, zerbait lortu egin dena edo zerbait, baina ez dau berri postasuneko berriak edo, daukasun sentsazioa da, ostras, zer gertatuko den orain, ez da, zer notatako ikasturte izango dugun. Ez da, baina ez da aipatu, nik uste dut egunkari baten bai irakurri egin nahuela eta krisia hitza. Eta egia da nik uste dut oso garrantzitsua direla hitzak. Zen eta ez dena aipatzen ez da existitzen, eta badirudi ez dagoela esebez. Baina uste dut hitzak aipatzea eta ondo aipatzea, eta nik uste dut ez da, gobernaleriek daukaten erresponsabilitatea eta erantzukizuna da erabiltzea hitz konkretuak. Eta ez egitea 2008ko krisian, ez da, bizi izan dugunok eta konkretuki justo hor ikasi eta gero bertatik irten egin izan dugunok ez eskutatzea. Eta horrek atakarrena da, baita ere eta ni begirata ez da, daukagula oraindik ere 2 urte, ez da, zer motatako demagogiak erabili aldezaketen besteek. Orduan oso garrantzitsua dira hitzak. Mikel, hitzez ari garela, ez? Oparotasuna esaten zuen Macronek, zu zer ulertzen duzu oparotasunaz? Nori zuzendutako mezua da? Herritarrei zuzendutako mezua, klase altuei zuzendutako mezua, oparotasunaz hitz egitea, ez? Hainbat eta hainbat pertsona bakinkalarrian daudenean, nola ikusten duzuzuk? Egia da ere, aipatzen ez dena hori ez dela existitzen, baina gehiegi aipatzen dena ere askotan ez dela existitzen, ze askotan hitz asko erabiltzen badira, beraien esanahia galtzen dute. Oparatosun hori nik uste dut, aipamen hori badator nolabait, jendeari esperantza faltsuak saltzaren ondorioz. Eta egia da, azkunde batzuk, sektore batzuk azkundean daude. Eta hori ukazina da, baina azkunde horrek benetan ondorio efektiboak ditu langileen artean, edo gizartearen gehiengoaren artean. Askotan ez, oso aipagarria da, oso esanguratsua da Macronek aipatzea, krisia datorrela edo ez, ez dugula izango orain arteko bizi baldintza egoera berdina, baina aldi berean ikusten nola Frantziako eliteek beraien politikekin jarraitzen duten eta beraien errentagarritasun politikekin jarraitzen duten. Hor ez dakit irakurri zuen, egon da azkeneko astean polemika bat Frantziako garraio ministroarekin, esan du nolabait hegaldi pribatuak murriztu behar direla. Orain badakizu oso modan jarri direla hegaldien mapa hauek, badakizue hegazkinak jarraitu daitezkela internetetik. Eta agerian utzi da nola, errenta oso altuko pertsonek, beraien hegazkin pribatuak erabiltzen dituzten, Nova Yorketik Parisera joateko eta hortik Tokiora joateko. Eta oso hipokrita da, eta Frantziako iritzi publikoak horrela aipatu du, esatea Macronen aldetik, orain arteko ongizate ez dugula bizitzango hemendik aurrera, eta aldi berean ikustea, eliteek beraien bizi baldintza berdinekin jarraitzen dutela.
uste dut, esan bezala, opartasun promesa horiek badatozela, nolabait, promesa faltsu horiek saltzera, eta estrategia politiko bati lotuta datoz. Uda honetan bizi izan dugu nolabait estrategia politikoaren dogma bat eta da. Zu baldin badakizu badatorrela krisi bat, edo baldin badakizu badatorrela ahultasun egoera bat, zure jendeartea prestatu behar duzu egoera horretarako. Zertarako, hori iristen denean, jendeak ikusteko, esan ziguten hau eta hau normala da. Macronek ez balu hori esan, gure nolabait buruzagiek edo litek ez balute esan krisi batera goazela, gero mobilizazioak eta pizkunde sozial hori are handiagoa litzateke eta eliten kontra artikulatuko daiteke. Orduan, uste dut, joko horretan sartzen dela aipamen hori. Garraioa aipatu duzu, errazkinek aipatu dituzu, baina garraio publikoaz ere hitz egingo dugu mahai honetan, izan ere iraietik aurrera ez dakit zuek dagoeneko hartu duzuen metroa edo autobusa, baina hobariak aplikatu dira. Euskal Autonomia Erkidegoan prezioaren erdian dira, eta Nafarroan 30% deskontua dute urte amaieran arte. Zer iruditzen zaizue neurri hau? Garrantzitsua zen eta gainera gogoratu behar dugu hori pandemia eta gero gertatu egin zen, danak erabili eta nik sartuko naiz poltsan ez da. Danak hasi ginen ez da erabiltzen gure autopribatua eta garraio publika asko jeitzi egin zen eta hor egon zen ez da horrelako sentsazio gizarte mailan ez da alde batetik ez erabiltzea zen eta beldurrazko zegoelako eta beste aldetik hori jadanik hartu egin zenun, ez da, oitxura zen, eta azken mehian guk oitxurakoak gara, ez da, eta jazten zarenean gero hori aldatzea asko egostatzen zaigu. Odan, ikuste dut, ezinbestekoa zela egia da gure garraio publikoa. Bueno, justo, claro, konparatzen baldin badugu estatu mailara, pues bueno, ezen hain garestia, baina konparatzen badugu Europa mailara oso garestia da. Osa, eske hemen, zu konparatzen bazara, ez da, edo Alemanian egon baldin pagara, eta konparatzen bagara, zenbat kostatzen dauen gure, eta batez ere, autobusa, claro, es que da super, eta bainera ez dago inolako, ez dakit, bonorik ez dauz, adibidez, claro, nik bizitzen naiz tokitan metroa erabildezaket, baina adibidez nik dauzkat, ez da, lankideak, lagunak, ez da, trena edo autobusa erabili behar dutenak, eta beti komentatu egin dute, ez da, zein garestia den garraio publiko ardan, ezinbestekoa zen, bestelako, ez da, estrategiak erabiltzea eta aplikatzea, ez da. Egia da, noraino alduko diren estrategia hori, eta askontan erabiltzen dugu epe laburrerako, eta gero ez dira aplikatzen, eta gero igoera gehiago da, normalean horrelako gertatzen dire, baina nik uste dut beti ere ez da, garraio publikoa sustartzea, bai, ez da, nahi aipatu egin izan dugu, ingurura begira zen eta ezin gaude, ez da, aldaketa klimatiko batean, eta ikusten ari gara, eta somatzen ari dugun gauza bat da, eta beste aldetik gure iturei begira beste ere, ez da, garrantzitsua da, garraio publikoa sustatzea. Bai, badago dogma bat hemen, ez? Lehen energia merkatuarekin aipatu dugu. Badiduri salbuespenezko gogoretan, salbuespenezko politikak agertzen direla, eta herritarren aldeko politikak agertzen direla, eta galdera da, zergatik ezin dira politika horiek hartu, egoera normaletan. Egoera nolabait, egonkortasun egoeretan hori da egin beharko genukeen galdera. Garraioi begiratuz, hiru deskontu daude, ez? Estatuak aplikatu dena Renfeko linea guztietan, baina egia da horrek Euskal Herrian ez daukala ia inpakturik, ze Renfeko erabiltzaileak oso murritzak dira, oso eskasak dira. Gero metroaren edo behintzat foru aldundien esku dauden garraioetan aplikatuko dena 40%, eta gero Nafarroan aipatu duzuna 40%. Egia da ez direla politika progresiboak, ze guztiei berdin aplikatzen zaie deskontu berdina, baina egia da aurrera pausua nabarmena dela. Europan ikusi dezakegu nola prezioak oso askoz txikiagoak diren eta abantaila gehiago dauden horrelako garraioak hartzeko, baina egia da ere jarri behar dela paradigma handiago batean, eta da, gaur egun garraio publikoa erabiltzea aukera bada. Hemendik 10 urtera garraio publikoa erabiltzea uste dut ez dela aukera bat izango. Ia inposatutako gauza bat izango dela. Ze kotxe pribatuaren eta mugikortasun pribatuaren nolabaiteko dispositibo guztiak edo tresna guztiak txikituko dira. Gaur ikusi dugu Volkswagenen, Landabeneko Nafarroko plantan, Iruñan, kotxen produkzioa geratu behar dute berriro ere, azkenik urtetan ez dakitzen bat aldiz geratu duten, mikrotxipak falta direlako. Orduan, kotxen produkzioa ere murriztuko da. Ez bakarrik ikusi da inguru giroari, baizik eta ez daudelako behar adina produktu kotxe gehiago produzitzeko. Orduan,
Uste dut, agintari publikoak ere horretarako prestatzen ari direla, hau da, garraio publikoa erabiltzea politika orokortu bat izango da, hemendik oso gutxira. 70. hamarkadan martxan jarri zen politika hau ez, familia bat kotxe bat edo pertsona bat kotxe bat, hori apurtu da, aspalditik apurtu da, orduan horra begira gaude. Bakarrik kotxei begira eta justo zuri entzun da, ezta? Baita ere egituko nuke gauza bat, ezta? Eta zen urbanismoari begira eta baita gauza horiek, ezta? Zin egiten dutenak eta gero ez dakigu ze gertatuko den horrekin, ezta? Eta nengoen pentsaten kotxe elektrikoei. Eta, klaro, hemen zegoen, ezta? Plan bat, ezta? Oso epe laburrera, eta zegoen tendentzia eta Europatik mailatik zegoen tendentzia eta oso asko sustatu egin zen momentu baten, eta oraindik ere ez da asko entzun honi buruz, eta nire hurbilera begira, eta nik ez da Bilbora, Barakaldora, eta hurbileko ez da herriei begira, aldaketa oso gitzi ikusi egin ditut, eta azken finean kotxe elektrikoen sustapena behar du, ez planifikazio soilik ez da kotxeei begira, eta kotxegilei begira, baizik eta baita ere urbanismoari begira. Eta hortatik ez da, oraindik ere ezebez entzun eta ezebez egin orduan. Baita ere horrelako ez da, dauzkagu erronka pila bat, baina ez dakit non geratuko diren estrategia. Gero sakonduko dugu gehiago gaian nahi baduzue, baina lehenik eta behin entzungo dugu jendearen ahotsa zuzen ere kalera atera garelako, garraio publikoaren hobari hauen inguruan duten iritzia jakiteko. Laguntza guztiak ondoetorriak izaten dira beti, ez da? Alde horretatik ez dago problemarik, hori ondo dago, baina asuntua ez da laguntza emotea. Asuntua da, behingoz, erregaien merkatua ia behingoz jartzen den behar den bezala. Ez da normala. Batzuetan ikusten da, hori petrolioaren prezioa berantza datorrela, baina eguneroko erosketetan, erregaia erostera zoazenean, ez da igertzen. Gasolindegietan hortxe dago, nahiz eta laguntza emon, ez da jaisten. Bai, nik hori hitz egin dut lehen nire amarekin, Renfe izango dela uste dut doainik, eta metro izango da prezio basoagoa, eta hori oso ondo iruditzen zait. Azkainen hori partxe bat, hori da, zauri bete egin eta partxe bat, dana dau partxi, eta enbez de benetako soluzioek emon dauen problemi dana da partxietie gauzie, eta ia ze talde politiko dator, kanbizeteko gauza bat besti ez, eta azkain horretan gabiz denpora zuen, eta lan izango da luzerako bebai. Hombre, diru laguntza guztiak danak etorriko dira ondo, jende gehienentzat, nik uste. Erabiliko ditudan, aukerarik egon eskero, bai, klaro, garraioan egunero erabiltzen dugu, horretan behintzat egingo dugu. Eta beste edozein gauza etorriko balitz, nitak ez dakit. Umeen eskolara hasiko dira ja, liburuak erosi beharra, ja, udan ikusi dugunaz gain, ondino beneguak ez dauka itxura inonik. Orduan, diru laguntza datozela, fenomeno. Lagungarria, alduzun aukera guztiak, ondo dago jentearentzat, eta 200 eurokoa ez da gauza handirik, baina laguntzen dizut. Eta nire kasua esan dizun moduan lehen, jubilatutan nagoenez, nik erabiltzen dut barik gorria, zedan merkeagoa. Orduan, hori laguntuko da jendearentzat. Bat ipatez ikasleei eta eguneroko lan egiterakoan, jentea erabiliko da eta, ondo datorkigu. Hori esek herritarren iritzi desberdinak, oroar begionez ikusten dutela ez, baina haratago ez, sakonera joan da, zuek aipatutakoak ere atera dira ez. Peluzerako neurriak hartu behar direla, eta barre luze bate. Lehenago hitz egiten ari ginen ez, garraioaren kontuaren arira aldatzen ari dela gauza ez. Etorkizunean agian kotxea ez dugula inbeste erabiliko, ez bakarrik gure asmoz ez, gure borondatez, baizik eta neurriak hartuko direlako kotxearen erabilera hori murrizteko, baina garraio publikoari dagokionean, ez? Zein neurri hartu beharko lirateke? Maiztasunari dagokionean, gaur egun zenolako defizitak daude, ez? Garraio publikoa bultzatu nahi da, baina ikusten dugu, ez? Egunerokoan zenolako arazoak sortzen diren ere honekin.
Nik kontuan izan behar dugu, Euskal Herrika begira, estatuarekin konparatuta, nahiko sistema hona daukagula garraio publikoan, ala ere defizit batzuk oso handiak badaude. Nik uste dut hor klabeena, klabetariko bat badela tarifena. Eta egia da, neurriak hartu direla, baino ez dagoela tarifa politika amankomun bat garraio bide guztien artean badaukagu ordaintzeko formatu komun bat. Bueno, foru alduti bakoitzak bere formatu dauka, eta askotan hori kompatiblea da beste formatu batzuekin, baina garraio, hau da, ibilbide berdina egiteko, garraio bide ezberdinek tarifa ezberdina dituzte. Bilbotik Barakaldora joan nahi baduzu, metroak prezioa dauka eta trena beste prezioa dauka, horrek ez dauka zentzurik orduan. Ikusi ezakek nola ere autoritate ezberdinen azpian geratzen diren garraio politika horiek, eta hori bateratzean nik uste dut aurrerapauso bat izango litzatekeela. Eta gero aipatu duzuna, urbanismoaren aferan ere, momentu honetan dauzkagu pasaden mendean diseinatutako hiriak. Eta hiri horiek daude prestatuta batez ere kotxearentzat. Eta kotxearentzat prestatuta ez baldin daude prestatuta, ez dute esango turistentzat, baina bai behintzat, hiriaren erabilera intentsibo batentzat, ez estensibo batentzat, ez hiri bizigarriak izateko, eta hori aldatzea, ez da tarifa bat aldatzea edo garraio bat jartzea, hori aldatzea da, zure struktura urbano guztia aldatzea, eta horrek luzera begirako politikak behar ditu. Nik beste gauza bat gaituko nuke, ez da, baita ere alde bidezka, seguruenik ez da, Mikel eta nik, eta nabaritzen da, ez da, hiriburuaren ez da pareko zonaldeetan bizi egiten da eguna, ez da, baina, klaro, ez da, Euskal Herria oso zabala da eta daukagun egoera oso desberdina da. Eta egia da, badauz leku batzuk oso urrun eta garraio bidera begira, bueno, daukaten egoera nahiko lasgarria da. Eta hortatik bai uste dut horre ipini behar duko egon nuela fokua, ez da, batez ere autobusera begira. Baita ere gero dago beste Mikele konpentatzen zagoen, adibidez, ez da bakarrik da, zematatako baldintzak daude zen leku horietan, eta oso desberdina da, adibidez lan egiten baldin badozu, trenean, metroan edo autobusetan. Eta, klaro, dagoen privatizazio sistema hori baita ere gero eta gehiagora joaten ari da. Eta hortatik zemotatako kontrol daukan, ez da, Eusko Jaurlaritza kasu honetan, eta foru aldundiek eta nortzuk daukaten kompetentziak oso desberdinak dire. Eta nola kontrolatzen ari diren eta zemotatako estrategia publikoak bideratzen ari diren garraio bide hori sustatzeko eta ere mantentzeko oso desberdinak dira. Eta hor, uste dut, erronka oso handia dela. Zenta daukagu, egoera oso desberdinak, mapa oso desberdina, eta egia da garraio bidea segun eta zein lekutan mugitzen zaren oso desberdina dira. Bai, baldintzak, lanbide baldintzak, baina baita ere daukaten tarifa. Eta hortatik ezinbestekoa izango litzateke bestelako jokabideak sustatzea, baita ere guri begira, baina baita ere fokua izango beharko litzateke, ni pentsaten, ni lankide batzuk, lekitxikoak, daukaten egoera oso desberdina da, eta beti esaten dute behar ditugu, garraio bide gehiago, bestelako sistemak, bestelako tarifak, bestelako, eta daukagun egoera, ostras, jadanik bizi gara, sustatu nahi dozue adibidez, herriko kultura, baina hortarako behar ditugu garraio, eta garraio bide onak eta epeluzerako, eta eramaten din estrategia zen, eta bestela baldintzatzen da kotxea berabiltzea. Bai, hor ikusi dugu ez, adibidez Nafarroan Pirineotan egon den polemika azkeneko asteetan, hor guraso talde batek eskatu zuen autobus zerbitzuak igotzeko, eskolara joateko, eta ikusi ezak nola hori ez den egin, baina hor, buelta emango nieko egoerari ere bai, hau da, garraioaren politika ez litzateke soluzio bide bat izango uste dutela, nolabait, hori bigarren plano batan jarri beharko genuke, ez askotan normaltzat jotzen dugu, Gasteizen bizi den pertsona batek, Ondarrun lan egitea edo Bilbon lan egitea. Eta askotan hori ekidin daiteke. Eta Gasteizko pertsona batek Gasteizten lan egin dezake bestelako tresnan jartzen baditugu mahai gainean edo lan merkatu aldatzen badugu. Orduan, garraio bide gehiago eskatzea bai, askotan hori delako soluzioa, baina beste askotan, bestelako politika batzuk bidatuz hori ere ekidin daiteke. Bai, ez da, ikusten ari gara nola lotzen duen denak garraioa, ez da, hirigintza eta gure ohiturak eta lan egiteko eta bizitzeko moduak ere dena den ezin dugu ahaztu, ez da, aurten hauteskunde urtea badela, uste duzue tarifena esaterako mahai gainean egongo den gaia izango dela? Bueno, egongo dira gauza asko, ez da, zenta dauzkagu hainbat erronka, ez dakit nondik joango diren hauteskundeak eta zer biniko duten, ez da, fokuan. Baina, ez que, daukagun, nik uste dute izango dela beste bat izango dela energiarena.
nik uste dut horteko erronka oso zail bat, eta batez ere begirata ez da, Foessa txostenak atera egin zuena, ez da, justo da baino lehenago zen egoeretan zeuden, ez da, hainbat familia eta zen txirotasun mailera heltzen ari zen, eta aldiz, eta Mikele komentatzen zagoena, txirotasun maila, baina baita ere aberastasun maila. Osea, muturrak asko lusatu egin dira, ez da, eta gero eta pobreagoak dire, eta beratzak aldiz jostez kontrakoa. Eta orduan distantzia hori, eta lehen etxaten zen, erdiko mail, profil hori desagertzera doa. Eta hortatik, eta Foessatzenak hor agertzen zen, egoera batez ere hainbat familiei begira, eta konkretuke, eta hor, txertatu behar dugu, elkargurutze ikuspuntua da migrantei begira, zen egoeretan eta zenbatatako baldintzetan bizitzen duten, eta zenbatatako errekurtso mailak sustatzen dugun zen, eta beti ere bueltan ematen dut, gizarte zerbitzu sistema ez dago prestatuta daukagun egoeretan. 2008ko lege batean mugitzen ari gara, eta daukagun egoera orain dela 2008tik asko aldatu egin dira, gure profila asko aldatu egin da, eta daukagun txirotasun mailetan zenbatatako familiak ditugun lan egiteko bertan, guztiz aldatu egin dire. Eta ezinbestekoa da, bestelako sustaketak egitea, bestelako estrategiak eta batez ere legeei begira berritu egin behar ditugu zen, eta daukagun egoera oso desberdina da 2008tik ona, eta nabaritzen da, eta errekurtso mailara nabaritzen da pila bat. Bai, zure galderari eutxiz ez, tarifen amai gainean egon goen hauteskundetan, uste du bai, etzau da, printzipioz hartutako politika dira hemendik eta abendura, okertzen azua naiz. Argi eta garbi politika horiek luzatuko dira hauteskundeak izan arte. Eta El Correok ateratzen zuena, asteburu honetan titular bat esaten zuena, Bilbo hurrengo urtean obrez josiko dela, obrez beteko dela. Eta hori ere bada nolabait, aipamen bat edo berri bat esateko hauteskunde urtean gaudela. Txilera ere joko dugu, eguneko lerroburu nagusienetako bat delako hauteskundeak ez, baina galdeketa izan zelako atzokoan, hain zuzen ere, diktadura militarretik jasotako konstituzio hori berritzeko eta emaitzetan ezezkoa gailendu da. 10 pertsonetatik 6 ezetz bozkatu du proposatutako konstituzio berri horri. Gaia jorratuko dugu, zuzenean Jon Ordoinez kazetariarekin, Berriako kazetaria da bera, eta pantailaren beste aldean daukagu. Guardion, Jon. Kaixo, guardian. Zuk azken hilabeteotan gertutik jarraitu izan duzu Txileko egoera eta Txileko aktualitate hori. Zein azalpen ematen diozu gertatutakoari, ezezkoa gailentzeari? Tira, nik uste arrazoi nagusia edukian dagoela, ez? Lehen hori esan genuen, konstituzio aintzindari bat zela, bai egiteko moduan, baita edukian ere, eta, Rosa Katrileo konstituziogileak, Twitterren idatzi duen bezala, ez? Aldaketan handiak inoiz ez dira izan errazak. Kontutan hartu behar da gainera, Txile gaur egun eta orain arte, azkeneko 42 urtetan, Pinochetek 1980an idatzi zuen konstituzioarekin zegoela, eta oso atzerakoia zela zentzu askotan, ez da? Beraz, aldaketa handia suposatzen zuen konstituzio berri honek, agian pertsona batzuentzat handiegia. Adibidez, abortatzeko eskubideari heltzen badiogu, abortatzeko eskubidea duela 5 urtera arte legez kanpokoa zen Txilen ezin zen abortatu. Eta tira, 2017an 3 baldintza jarri zituzten, eta horietako bati esker abortatu ziteken, ez? Baina baldintza horiek ziren emakumearen bizitza arriskuan egotea, fetua jaiotzeko ezintasuna izatea edo haurdunaldia bortxaketa baten ondorio izatea. Beraz, horre pixka jartzen gaitu, pixka ze herrialdetaz eta zertaz hitz egiten ari garen, ez? Konstituzioak gainera bazituen 388 artikulu, nahi izan dute eskubide asko bermatu nahi izan dituzte, eta horregatik zen aitzindaria, baina oso zehatza zen eta nolabait horrek ere eragiten zuen, hainbeste artikulurekin, hainbeste edukirekin, baterekin ez bada beste batekin desadostasunak egoteko aukera handiagoa zen. Behin eta berriz eskatu zuten horregatik baloratzeko konstituzioa bere osotasunean, baina azkenean ezagite ezote den nagusitu bakoitzarekin, gai konkretu batzuekin sortu den arrabotsa guztiaren gainetik, ez da? Eta tira, hain luzea izan da gainera eskatzen ari ziren behin eta berriz irakurtzeko, hainbat lekutan kalean saltzen zen, sarean ere bazegoen,
baina, bueno, horrelako testu bat irakurtzea galegin bat suposatzen du, eta ni pentsatzen dut, jende guztiak ez duela egiterik izan, eta, bueno, norberak irakurtzen ez duenean ez beste batzuen interpretazioak sartzen dira jokoan. Eta horrekin lotuta ez, aipatu beharrekoa, desinformazio kanpaina handia egon dela konstituzio proposamen berri honen aurrean, ez da? Beldur kanpainaz ere hitz egin daiteke? Bai, horrela izan da, gainera argi eta garbi, ez? Hainbat, artikuluak banan joan ziren onartzen Biltzar Konstituziogilean, eta gero ja ekainean eman zioten behin betiko onespena, ez? Baina artikuluak onartzen hasi ziren momentutik, hasi ziren albiste faltsuak sareratzen, bai sare sozialetan, baita WhatsAppean ere, eta tira, ni larun batean bertan ikusten irudi bat, ez, non ikusten ziren guraso batzuk larrua jotzen beren seme-alaben aurrean, eta mezuan aipatzen zen konstituzio berriarekin sexu harreman intergenerazionalak bultzatuko zirela. Ez, horrelako gauza batzuk, guretzat oso harrigarriak izan daitezkenak, edo astakeria bat izan daitezkenak, beste pertsona batzuei iristen zaizkie, edo barneratzen dituzte, edo besterik ez bada zalantzak eragiten dizkie, eta horrelako erabaki garrantzitsu batean, garbi dago gauzak argi eta garbi espaldin badozkazu, askok nahiago dutela ezagutzen duten horrekin geratzea, etortzear eta ezagutzen ez duten horrengana jotza baino, ez? Eta tira, gertatu zen gauza bera Eskoziako referendumean 2015ean, Kolonbiako bake prozesuari buruzko galdeketan, eta zer esanik ez, Estatu Batuetako azken presidentetzarako hauteskundetan, ez? Albiste faltsuak sarean daude, eta edozein prozesu demokratikoetan, nik uste dut, hemendik aurrera horre egongo direla, eta aintzat hartzekoak izango direla. Dena den, eta momentuz ez, galdeketaren emaitzaren ondoren, argi dago Pinotxeten garaian idazitako konstituzio horrekin momentuz jarraituko dela, indarrean jarraituko dela, baina argi dagoena da, herritarrek ere haren aurka egin zutela, ez dutela hura ere nahi. Beraz, ikustekoa da, mendik aurrera, ze bide ematen den, eta zenolako beste proposamen bat eratzen den. Bai, konstituzio berriaren aldekoak hori ari dira azpimarratzen behin eta berriz, ez? Atzokoa porrota handia izan zen, eta porrot erabatekoa ez dago aitzakierik hor, baina, ari dira azpimarratzen horrek ez duela baliogabetzen 2020an konstituzioa aldatzeari buruz egin zen galdeketa. Eta, esan behar da, orduko horretan, botoa ematea etzen derrigorrezkoa, baina herritarren erdiak parte hartu zuen, eta 10-tik 8 erabaki zuen konstituzio aldatu nahi zutela. Ez, orduan, gaurkoak, atzokoak, erabaki erabatekoa da, baino ez du baliogabetzen 2020koa. Beraz, ezin da pentsatu Txilek 52 urte egin duenik atzera, baizik eta 2 urte egin du atzera, ez? Eta Gabriel Boric presidenteak ere bai, eta beste batzuk ari azpimarratzen hori, ez? Beste prozesu konstituziogile bat hasi behar dela, eta adostasunak bilatu beharko dituztela. Aurrera, zer gertatzen den. Jon Ordoñez, Berriako kazetaria, mila esker, gaurkoan gurean izategatik eta irakurketa hau egitagatik. Eskerrik asko zuei. Hauxe Jon Ordoñez, Berriako kazetariak ez dandakoak, zuen ustez zer da gertatu dena? Eder egia zen, egia esateko? Hemendik baloratzea bertan gertatzen dena oso zaila da, hori aldez aurretikoa. Ni beti prudentzia handiarekin hartuko nuke ezta, guk mendebaldetik eta hemen konkretuki privilegioetatik baloratzea ez da aztertzea beste ez da leku baten gertatzen ari dena eta konkretutik Latinoamerikan eta Zentroamerikan gertatzen ari dena. Ea da, eta justo nik urda honetan Zentroamerikan egon naz, eta bakarrik ez da entzuten dena eta torren olatua, eta dagoen oihartzuna, eta ez da asko aldentzen hemen, ez da datorren olatuarekin, eta batez ere begira Europa mailara, eta da eskuineko ez da olatu bat. Eta zemotatako pisua hartzen ari dauen diskurtso bat, diskurtso oso askar, ez da, kontsumitzen den diskurtso bat, alde batetik beldurra eta gero eta segurtasuna.
Orduan, horrelako espazioetan mugitzen dena, eta batez ere nik ikusi egin dudana Zentroamerikan, eta ez dut aldenduko, eta konparatuko Txilen gertatu egin dena, Txilek dauka beste historia bat, dauka beste egoera bat, eta oso desberdinekoa da. Baina egia da, datorren olatu hori, alde batetik sartzea, alde batetik beldurra, eta gero beste aldetik sustatzea segurtasuna. Nola sustatzen dugu segurtasuna, eta batez ere horrelako herrialdetan, kontrol gehiago ezarriz, beti ere pentsatu lehenekoa geneukana, eta ez nola dagoen kontrolatuta asko sobea dela, eta bestelako baldintzak seguragoak behar ditugula. Eta hortatik jendea jaten ari dau, diskurtso eta bazketeze ultraeskuineko diskurtso hori. Eta, klaro, nik konparatzen pixka bat gertatzen ari zena Zentroamerikan eta konparatuta hemen, zein askar kontsumitzen den, horrelako diskurtso eskuineko diskurtsoa. Egia da, eta gero, orain Txilera begira, daukan egoera, hori da alde batetik datorren olatu bat, baina gero konkretuki zen gertatzen zen Txilen. Txilen, egon diren errebortak eta egin diren mobilizazioak oso anitzak dira, eta Txile da oso herri mobilizatzailea zen eta datorren diktaduratik, eta betez ere, feminismoara begira daukan mobilizazioa oso garrantzitsua da. Zer gertatzen den, orain daukagun, saldu egin duten, erreforma hori esan esperoa dena. Daude bi olatu hori, eta alde batetik egin den erreforma berri hori eta nola saldu egin duten eta esan esperoa dena, eta gero olatu eskuineko olatu hori. Eta hori denak ekarrita daukagun egoera eta zen ekarri egin den. Eta garrantzitsua da, beti baloratzen duguna, beste herrialde batean gertatzen dena, oso desberdina dela eta daukanten faktoreak oso konkretuak direla. Niri harritu nahu emaitzak. Saia da, aurreko tendentzian ikusten zela, agian retxazo horrek irabaziko zuela, ezezko bozkak irabaziko zuela, baina 72ko bozka lortu dute, hori asko da. Kontuan izan behar dugu, Boricek nahiko balentriarekin jokatu duela. Konstituzioaren edukak ikusten baditugu, batez ere feminismoaren alorrean eta indigenen alorrean, oso aurreratutako konstituzio bat planteatu du. Gero egia da, eremu sozialean hutsune asko daudela, ze Txileren abiapuntua oso azpikoa da. Chicago Boysek diseinatutako herrialde baten aurrean aurkitzen gara, neoliberalismoak zizelkatuako herrialde baten aurkitzen gara, eta orain arte, bai hezkuntza, bai osasuna eta bai bestelako eremu batzuk guztiz privatizatuta egon dira. Orduan, abiapuntu horrekin, esan daiteke konstituzioa jasotzen zituela, nolabaiteko abiapuntu nahiko onak. Orain ikusi beharko da, hemendik aurrera ere, nola artikulatzen den konstituzio berri baten proposamena. Ze kontsentsu bat baldin badago da, Pinocheten konstituzioa gainditu behar dela. Hor, referendum bat egon zen dela 2 urte, eta 1978ko bozka jaso zuen konstituzio aldaketak. Orduan, aldatuko dute. Eta bi faktore sartzen dira kontuan momentu honetan, eta da, alde batetik eskuinak eta ultraeskuinak ze proposatzen duten, konstituzio berri horretan, baina ez hori bakarrik, ze Boricen mugimenduaren barruan, aliantzen barruan ere, batzuk, batez ere alderdi sozialistan, kontrako bozka eskatu zuten. Baxeletek aldeko bozka eskatu du, baina beste lehendakari izandako beste batzuek alderdi sozialistakoak kontrako bozka eskatu dute. Orduan, ikusi beharko da ere, orain arte, alderdi komunista nahiko pitxu izan du bere gobernuan, ikusi beharko da ere alderdi sozialistak ze planteatzen duen momentu honetan egoera honi aurre egiteko. Eta gero badago beste irakurketa bat, eta da, hau Txilen gertatu da, baina hau kontekstualizatu behar da, hori, Hego Amerikako testu inguru guztian, eta urriaren 2an Brasilen hauteskundeak daude. Eta hori determinanta izango da Hego Amerikako etorkizunera, eta azkeneko aste honetan ikusi dugun Kristina Kirchnerren kontrako eraso izan dugun. Eta mugimendu berri honetan, edo olatu berri honetan egon daitezken presidente izarrak edo mugimendu izarrak oraindik egonkortasun falta bat daukate. Txilen ikusi da, ez da konstituzio berria onartu, Kolonbian ikusi beharko da ere petrolekin ze etorkizun marrazten den, eta Brasilen ere inkognita baten aurrean aurkitzen gara. Orduan, ezkerrak badauka nolabaiteko bide bat markatua, baino egia da ere egonkortasun hori falta dela ikusteko ze bide horri jorratu daiteken kontinente guztian. Bai, aipatu duzuen ez, azken hilabeteotan Latinoamerikan egin diren hauteskunde gehienetan ezkerra gailendu delako, ez? Eta beste paradigma bat irekitzen ari dela badirudilelako, ez? Baina era berean, ez? Aurrean zer dago, ez? Estik esaten zuen bezala. Justo Zentroamerikan, ez da? Asko hitz egin dugu, ez da? Eta baita ere, ez da bertako
unibertsitateko irakasle askorekin ez da hitz egin da, ea ezkerreko mugimenduak zematatako luzarotasuna eta zemotatako paratasuna dekoten, ez da? Zen eta adibidez, ez da, Ego Amerikan eta Zentroamerikan, ez da, egon dire horrelako, ez da, presidenteak egon dira horrelako, ez da, mugimenduak eta, klaro, zein norabide hartu egin duten, plateatzen dozu, ez da, panorama bat, eta nik bertan Zentroamerikan egon nintzenean, zan, ostras, ezkerreko mugimendu batzuk, ze motatako norabide hartu egin duten, eta, klaro, hortarako, sartu egin dira, eskuineko ez da mugimenduak bultzada oso handiarekin, eta batez ere nondik hartu, eta, ulertzen dozu, zergaitik daukaten ulertzen dozu hemen, ez dugu imaginatuko bertako, eta batez ere erabiltzen dena da, beldurra eta gero bestaldetik segurtasuna. Eta horrelako ez herrialdetan, non segurtasuna ez da baldintzak oso eskazak direnak, non gainera egon diren, ez da gatazkak oso errotuta dauden herri baten, ez da oso minduta dagoen herrietan, nahi dutena da, baliabideak emotea eta batez ere emotea epe laburrean erabakiak hartzea eta hartzea eta edatzen diren erabakiak zerbait egitea. Eta nik ikusi egin dudana Zentroamerikan da, eta planteatzen zara, ez da, filosofikoki, ez da, batez ere, eskerreko, ez da, mugimenduak zen motatako luzarotasuna eta zen motatako paratasuna dekoten, bai, mundu mailan eta baita ere horrelako herrialdetan. Eta egia da, daukaten segurtasun maila eta behin begirata daukaten egoera ulertzen dozu, jatea eta diskurtso kontsumitzea, segurtasun diskurtsoa kontsumitzea, ez da? Eta batez ere bozkatzea eta bertaratzea, eta beti ere pentsatu, geneukena ondo baldin badau, zergatik aldatu egingo dugu, adibidez Txileko egoeran, ez da? Eta adibidez Zentroamerikan ikusi egin dudana izan da, norbaitek ematen baldin badit segurtasuna, nire familiarentzako segurtasuna epe laburrean, hortara joango naz. Eta da, nahi dodana. Berdin zait, bestelako eskubideak eurratu egiten baldin badira, berdin zait nola egiten den, baina nahi dodana da hau. Eta, lehen Mikelek aipatu egin dau, eta barre egin dut, ez da, berak aipatu, niri harritu egin dudana da, portzentaia. Nik adibidez, behin entzut da, ez da, adibidez, ez da, ipiniko dut konkretuki, ez da, Salvadorran, ez da, daukaten, Bukelek daukan jendetzea da, 95, eta orain, just azkenengo, ez da, egin zuten, azkenengo inkesta, 95. Da, herri guztiaren, ez da, sostengua izatea. Eta hori da, pixka bat, datorren olatua bai Ego Amerikan eta Zentroamerikan zuzeneki, ez da. Eta hori da izpilu bat bihurtu egin da, adibidez, Guatemalan. Bihurtu egin da, baita Nikaraguan dauka beste egoera oso desberdin bat, ez da. Baina, dagoen egoera, eta gero, zentratzen baldin bagara, Europa mailan eskuineko, eta horrezagatik nengoen begiratzen ordan, baina daukagun egoera eta begira, hain erreza da, eta daukagun, ez da, horrelako epealdi, hain iluna, epealdi iluna horretan, ez da, diskurtso eta oso demagogikoak diren diskurtsoak jatea eta kontsumitzea. Hori zebera aipatzen zuen Jon Ordoñezek, ez da, konstituzio bat ehundaka eta ehundaka orrialde direla, ez da, eta nork irakurriko duen, ez? Beraz, zuk zeuk irakurtzen ez baldin baduzu eta zuk zeuk zeure hitzetatik, eta zeure begietatik ez baldin badakizu zein den informazio egokia, ez? Beste edabide batzuetatik, sare sozialetatik edaten duzu. Eta hortxe sartzen da, ez? Sare sozialen, buloen, albiste faltsuen, eta ultraskuinaren estrategia hori. Bai, etxeen abortuaren afera determinantea izan da, hor konstituzioan jasota zetorren, eta horrekin kanpaina egin du eskuinak. Eta lehena, azuzait aipatzea, baina badago beste elementu bat eta da, bozka derrigorrezkoa zela Txilen, konstituzioaren aferan. Eta agian ilusionatuta zuen horiek, ezkerreko sektore horiek, bozkatuko zuten bai edo bai, baina nola derrigorrezkoa izan den, eskuineko sektore asko mobilizatu dira kontrako bozka eskatzen. Ego Amerikan eskuina beti izan da kolpista. Hori ez da aldatu. 70. hamarkadatik hona beti estatu kolpeen aferak funtzionatu du. Baina egia da, gauza batzuk aldatu direla. Eta aldatu dena uste dela estrategia. Pasaden ziklo progresistaren kontrako mobilizazioetan ikusi zen, impeachment prozesuak abiatu zituztela, Lularen kontrako prozesua izan zen esanguratsuena, baina baita ere bestelako elementu batzuk sartu dituzte mahai gainean, eta da, segurtasunaren afera, eta nik ere aipatuko nuke Elizaren kasuistika guztia.
Ze Eliza sartu da guztiz herrialde batzuetan, mezu oso erreakzionario batzuekin, eta Elizak implementazioa dauka batez ere herri xean eta langiletan, eta horrek mobilizazio erreakzionen alde ere jokatu du. Eta gero Hego Amerika ere kokatu behar dugu mundu mailako tablero guztian. Momentu honetan polarizazio oso nabarmena daukagu Txinaren eta Estatu Batuen artean, eta Hego Amerika beti izan da Estatu Batuen atzeko patioa, eta momentu honetan determinante izango da ere variable hori ze. Naiz eta kontrasana dirudien, orain arte, Bolsonaro bezalako pertsona batek edo mobilizazioen aurreko Txile batek, eskuina gobernatutako Txile batek, Txinarekin ere akorde komertzialak zituen. Eta hori, hemendik aurrean ikusten dut ezinezkoa izango dela. Momentu honetan polarizazio batean sartuko gara, ez bakarrik politikoan, ezker eskubi ardatzean, baizik eta ere geopolitikoan. Eta ikusi beharko da ere hortik nola ateratzen garen. Aipatu duzu, ezta? Izan ere Txileko konstituzioaren berriaren proposamen hau oso aurrerakoia zela, hainbat eskubide etortzen zituela, feminismoaren aldetik indar handia zuela, baita ere lurre edo indigenen aldetik ere eskubide handiak etortzen zituela. Nola ikusten duzu orduan gertatutakoa? Privilegioen talka izan da? Lehen aipatu egin duzu, dago, eta uste dut baita ere komentatu egin dela, ez da, desinformazioa baita ere oso garrantzitsua hemen horbileko ez da egoera bat Brexitarekin. Ze gertatzen den, ez da, adibidez sare sozialekin eta nola mugitzen den informazioa eta ze gertatzen den desinformazioa gertatzen denean. Eta, klaro, kanparatzen askotan, ez da, Hego Amerika zenako andalekoetan, hurbileko oso egoera parekoa ez, baina erresuma batuan ez da ze gertatu egin zen Brexitarekin eta nola mugitu egin zen informazioa orduan. Uste dut oso garrantzitsua dela, benetan egin nahi badugu horrelako analisi konkretu bat eta sakoneko analisi bata, ze motatako garrantziak dituzten sare sozialak eta nola mugitzen den informazioa eta noraino heltzen den eta nola polarizatzen ari diren. Orain dela gutxi baita ere Zentroamerikan egon nintzen kongresu baten, ez da, entzuten ze motatako polarizazioak eragiten egiten dauen sare sozialek, ez da? Zer eta egiten dutzuna da, bakarrik kontsumitzea zuk entzuten nahi dozuna. Claro, nik adibidez planteatu nuen, daukaten orain sare soziala da, askatasun mugimendua zaitzuan aldezakezu nahi dozuna, baina bertako batek ez, eta guztiz kontrakoa zen, eta bakarrik eta algoritmoek ere hor daukat ez da eragin zu oso zuzena, eta nik ez dut zebez ulertzen zen nola funtzionatzen duten algoritmoek, baina badirudi horrek eragiten dagoena da bakarrik kontsumitzea bertan, ez da, eta horrek eragiten dagoena da kontsumitzea diskurtso bat, eta horrek eragiten dagoena da polarizazio oso garrantzitsu bat, eta baita ere hori nora erabiltzen adibideen bertako ez da panorama eta oso desberdinakoak, ez da, Mikelek aipatu egin da Estatu Batuetakoak hor daukagu baita ere mila adibidez ere eragin nahi izan duten sare sozialek, nik baita ere Zentroamerikan ikusi izan dut, ez da, Bukelerekin nola mugitzen den, ez da, informazio hori, ordan dauzkagu mila adibide eta hortatik uste dut erabiltzen ditugun, ez da, eta nola kontsumitzen dugun, ez da, informazio guneak, bai, telebista eta baita ere sare sozialak eta baita ere irratia, ez dakit, ez da, bide desberdin horiek nola kontsumitzen diren eta nola bidetzen den informazioa. Hemen, utziko dugu gaurko solasaldia, mila esker beste behin gurean izateagatik Esti Linares eta Mikel Alvarez. Eta jarraian eguneko albisteak Carolina Suárez lankidaren eskutik, orain arte.